ole bat anerezako gure arbazio desentzia, desentasuna bezala, esurretar, desartzen dute kontan abestea. Eta lehenko abestia, oizeko basura bezala, abri barezti dintz batzuk dira, direitan dintzea. Nire aitaren etxea ezeu dituko du otxoen kontra justiziaren kontra ezeu dituko du garruko dituta zienda zoroak pinaudia duko ditut errenta, baina defendituko du. Armak helduko dizkidate, ta eskuarekin defendituko du. Eskuak moztuko dizkidate, ta besoarekin defendituko du. Nire aitaren etxea besorik gabe, zorbaldarik gabe, gularik gabe utziko naute, ta rimarekin defendituko du. Nire aitaren etxea Milena